Egunon eta ongi etorriak izan zaitezte Euskadiko Orkestraren egoitzara. Poz-pozik gaude berrirore gurekin zaudetelako eta gaurko goiza izango da benetan oso berezia. Badakizu zergatik? Ondinaren istorioa kontatuko dizuedalako. Ondina neska txiki bat zen, zu bezalakoa, baina bazuen berezitasun bat, besteengandik desberdintzen zuena. Ondina arratsaldero arrain batean bihurtzen zen, sirena batean. Ondina sirena bat zen ez gero, arratsaldero, izkutuan joaten zen, hondartza batera igeri egitera. Nola egiten duzu zuek igeri? Igeri egitera joaten zen. Baina egun hura benetan berezia zan. Izan ere,
negua gertu zegoen eta hegoaldera joan behar zuten ur beroen bila. Izan ere Ondinak neguko ekaitzak eta haize hotzak saiestu nahi zituen. Haizea. Gero eta haize gehiago dabil. Igerian jarraitzen du. Nola egiten zenuten zuek igeri? Igerian jarraitzen du. Eta bapatean, uretatik burua atera egin du. Zerua begiratu du. Izarrak bilatu ditu. Hortzimuga ikusi du. Aire freskoa sentitu du bere aurpegian. Eta ura bere gorputzean. Itsasoa. Eta airea. Lagun maiteak aurkezten dizkizuet itsasoa eta airea. Ai, ez, barkatu. Hori ez da beraien izena, ez. Iban eta Ander, txala handi bat. Eta badakizue, itsasoa eta airea elkartzen direnean, horrelako gauzaz zoragarriak egiten dituzte. Igerian jarraitzen du eta bapatean konturatu da. Galdu egin dela. Non daude? Arkaitzak, arrokak, mendiak. Eta batez ere, non daude nire lagunak? Ondina oso kezkatuta dago eta nekatuta ere bai. Lurra behar du deskantzatzeko. Baina, itxoin, uste dut zerbait entzuten ari naizela.
Lorak maite, lorra! Ai, ez! Biola! Guazen entzutera biolaren soinua. Ai, zein polita, txalo, ondira. Tira! Ia denak gaude, baina Ondinari bere lagunak falta zaizkio. Banoa beraien bila igerian. Ondinak isiltasunean murgilduta jarraitzen du igerian. Eta bapatean, soinu misteriotsuak entzun ditu. Oso misteriotsuak.
igerian jarraitzen zuen eta bat-batean gelditu eginda, deskantzatzera berriro ere itsaso erdian dagoen arroka batean. Eta konturatu da, ez dagoela bakarrik. Zein dago hor? Norbait aldabil? Egon pixa, nor ditzen dipa? Norbait aldabil handi. Kaixo laguna, txan magoan hauzue. Eskerrik Ni ondina naiz eta galdu egin naiz. Eta lagun guztiak galdu egin ditut eta behar ditut bidaia ondirako. Noski, bai, arrai txikie bitzen dia, urberuak bilatzeko. Baina galdu egin naiz. Galdu? Lasai zeren eta magian sinisten balin badugu? Edo zein gauza? Posiblea da. Arraina benetazkoa, ez hori da. Ba, adi, begiak ez itxi. Bat, bi, eta hiru. Artxila, murtxila, arraia, ager, dabil. Ondinaren laguna. Gustatzen alzaizuen nire lagun berria? Bai! Eta gustatzen altzaizue hondartza? Eta itsasoa? Eta olatuak? Eta eguzkia? Eta euria? Eta musika? Neri bezalaxe orduan, neri gehien gustatzen zaidan musika da ura, itsasoa eta bertan bizi diren animaliak gogora ekartzen dizkidana. Entzun eta imaginatu.
igerian jarraitzen du. Lagun berri bat du, bai, baina oraindik beste guztiak falta zaizkio. Eta igerian zegoela, papatean, entzun egin du. Zer da hori? Zertzen, hoixe bale bat ez, bale handi bat ez, bale izugarri handi bat ari zen, Ondinaren gana gerturatzen, izugarrizko oiuak eginez. Zebeldurra! Ondina, lasai. Zerta datozte oiuka hoi? Begira! Arraio pola! Jontxo, hau bale puska! Gaixo! Lasai! Jan egingo gaitu! Ez, nondik inora. Ez, baleak geure launa dia. Bai, eta bihotza oso handia eta ona dute. Bai, handia, tripa bezala, tripa handia jan egingo gaitu. Ez, betxu, esperimento bat ingo dugu. Mesedez, begiak isten baldin badituzute, eta belarriak zorroztu, entzungo dituzute, balearen taupadak. Begiak itxi. Begiratu, begiak itxi. Itxi. Entzuten ari zarete? Baina jan egingo gaitu. Ez, bakarrik laguna bilatzen ari da baita ere. Lagunak? Bai. Baina izan duzu ezuek noizbait. Bale lagunik. Beno, baina, ez, edozein momentu garaiona da, ez? Baina nola ingo geha balean lagunak, zein ingo deu ba? Ba, adibidez, jolasaren bitartez. Jolastu, Bai. balearekin. Bai. Zertara baina. Ba, izkutaketara ez. Izkutaketan ez da izkutatzen. Eitxoin, egon. Nun aurkitzen gara? Bai, Euskadiko Orkestraren egoitzan, eta... Hoi da, musikaren erreinuan. Beraz, abesti baten bitartez, laguna ingo dugu. Musikaren bitartez, zerbait abestu, ni zerbait abestu, gerozuk igual magiain. A ber, ze abestuko diogu? Abestirik ezagutzen alduzue? Pintxo, a ber. Pintxo. Pintxo, gure txu. Ez, jaramonik egiten. A ber, ez abestirik? Ai, arrazoia dute. Baliak bezala abestu bar dugu zeren nork abesten du urrazpian. Ezin da, glu. Ituko ginake horregatikan ez da letrarekin, ez. Melodia erabili bar dugu. Bale, balearen kanta, baina baleak letra gabe abesten du, orduen izan bar du zerbait letrarik gabe. Agian badago abesti bat? Bai, bira, balian kanta ez dakit nik ezagutzen duten, baina badago beste bat ezagutzen dutena, eta agian zuek besoekin dantzaiten laguntzen baldin badiazue, igual gustatu ite zaio, balia, nik uste dut. Bai, zan abesti bat nola zan? Olako zerbait uste uzala. Zuek lagundu,
oso ondo, magikoa erabat. Horrela gusto ematen du. Ze maitiak? Ze gertatzen da? Begiratu noa. Atzea! Hara! Hei! Argiak! Aha! Ondina! Ondina! Begira, argi guzti horiekin. Ziur nire lagun guztiak ikusiko dituzela, eta orduan etorri egingo direla, eta denak elkarrekin joango gara urberoen bila. Ze, txan, sentitzen dut magia asko, baino lagun bakarra ekarri didazu, Beno, baina Ondinaren laguna da. Bai, baina nik danak behar ditut. Talde osoa, Noski ba? kuadrilla osoa. Lagun talde osoa, noski ba? Ados, baina galdera bat egingo izuet. Itxasoa azken finean zer da? Handia? La. Beraz, hemen zertxo bat falta zaigu. Bai, nire lagunak. Ez, ura. Egon. Zuek uste duzue, Egon, nire zerbait. lagunak ekarriko dituela. Zerbait izango dut hemen. Ura ez da, ura ekarriko du baina laguna. Hauxe, bai. Ur pitxin bat. Ba, egon. Bai, ura, baina ni laguna baritut. Laguna behar dituzu, bai. Lagunak ze, ni laguna baritut. Ba, betxu, Adina, betxu, Eta zuek ere lagunak begiratu, A ber, Zap. bai, oso polita, zapia, baina ni laguna nahi ditut. Eta orain, magia. Bat, bi eta hiru. Hartxila, urtxila. Zer, ondo? Ondo? Nahikoak dira hemen Ondinaren lagun guztiak. Bai, eta bidai luzea. Abiatuko gauantxe bidai luzea iteko. Zein pozik! Orain, Ondina, bere lagunak eta bea balea badijoaz. Hara, hegoaldera urberoen bila. Ondina, pentsatzen ari da itxasoa gero eta entretenigarriago dago, magoa, bea balea, eta gainera pozik dago. Naiz eta neskatila berezia izan, lagun asko egin dituelako. Eta denak lagundu egin diozue. Zuek lagundu duzue dantzan, bea baleak lagundu dio, txan magoak lagundu dio, musikariek lagundu diete, eta batez ere musika zoragarriak lagundu egin dio. Itxasoa musikaz betea dago. Barkatu, Ana, baina Zer? oso apala zara, Bai, nork izan da saio honen ipuiz zoragarri honen gidaria? Ana, eta galdera bat egin zuet, ondo egin aldu bere lana. Ba, lanak ondo egiten diranean, oparitxo txiki bat behar dezu. Bai, opari bat. Segundo bat. Ez nokan pentsaguta, baina opari bat egingo dio. Segundo bat. Opari bat egingo du? Opari bat. Eta merezi du? Berezia. Ai, ama. Baina hori bai. Ikuslegoa eman behar digu baietza. Lagunak,
opari eskainiko diogu, bai ala ez. Primeran, adi, hop, argiak eta guazen. Hey. Zuzen. Esku bat. Txalo! Hauai, oparika, ez? Zer dela eta aurpegi hoi? Ze falta zaio ba? Bai, lorea da, baina usaia. Bai, ulertzen dira. Kar. Oparika. Honik bai, usaina du zein polita, eskerrik asko. Ez horregatik. Ai, zein polita, ze pozik nagoen. Ondinak bere lagun talde guztia bildu du, eta hegoaldeko uren bila dijoa. Jada iristear daude, eta egun sentia ere iristear dago, eta horrek esan nahi du, Ondinak Txan maguari agur esan behar diola. Baina agur esan baino lehen, galdera pare bat egin nahi dizkio. Txan, Txan. Zer, markau? A ber, esaidazu, naiz eta neskatila berezi xamarra izan, zoriontxua izan naitekela. Ez naitekela, ez. Beharra dokagu zoriontxo izateko. Ados, eta esaidazu, dana posiblea dala. Dena posiblea da. Ados, orduan neri asko gustatzen zait, elurra. Hortaz nahi dut, elurra egin dezala, hemen barruan, bero honekin, hemen. Hemen? Bai. Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren Bai. egoitzaren erdian elurtzea? Bai, elurra hemen eta orain, izugarri gustatzen zait. Beno. Eta esan diazu gainera, magian sinisten baldin bada, eta batez ere musikaren magian, dena posiblea dela. Bai noski, magian sinisten balin badugu, dena posiblea da, baino beharko nuke musikaren laguntza estimagarria.
ze kolorekoa da. Nere mugizapiantz. Eitxo. Ha! Bai, bakarrik laguntza txiki bat behar dut. Denok Euskal Herriko hitz magikoak ozen eta garbi bota bar dituzute. Artxila, murtxila. 1, 2 eta 3. Artxila, murtxila. Elurtea sor dadila. Ez, elurrik ez. Egon. Ai ama, ai ene. Hauxe da, elurra ez, baina elur maluta bai. Eta orduntxe jabetu nintzen. Zer da elurra? Oso. Eta urarik gabe? Ez dago bizitzarik beraz. Nere de abrutxo maikiak. Jakin ezazue, elurra gezurra badirudi ere, lehorra da. Azken aldian, 1, 2 eta 3. Artxila, murtxila, elurra egin dadila! Oain bai, elurra! Elurra! Txalo haundi bat zuentzako! Baino! Zergatik ez dugu denen artean magia pixka bat egiten? Bai, prest zaudete denon artean magia egiteko? Ordun, eskertuko nuke musikariak mesedez lerroan jartzea, eta orain zeuei eskuak jaso. Altxa, txalo bat, eta orain igurtzi eta pentsatu, elurra! Bai! Hei! Elurra! Beitu! Xalo, bero. Mila esker gurekin egoteagatik, horren ondo lan egiteagatik, eta aurren arte. Eta ezaztu belle! Gora musika! Aio! Aio lagunak!